Komunikazioz bortitzeko gida hau aurkeztera natorkizue, norbera eta inguruko erlazioak zaintzeko euskarri bat izateko asmoarekin sortu dudan gida. Bertan, Marshall Rosenbergek sortu zuen komunikazioz bortitzaren laburpen oso eta zehatz bat aurkituko duzue. Batetik, norberari gertatzen ari zaiguna ulertzen eta argitzen laguntzeko eskema konkretu bat, gero hortik adierazi ahal izateko, eta bestetik bestea ere ulertu edo enpatia zentzu nahi dugunean lagungarri egingo zaigun eskema konkretua ere. Komunikazioz bortitzeko prozesua martxan jartzeko, bertan 4 osagarriekin lan egiten dugu, eta osagarri bakoitza edo elementu bakoitzaren informazio oinarrizkoena diptiko hauetan aurkituko duzu, baita ere bakoitzaren adibide sorta bat gure praktikan inspiratzen lagundu gaitzakeena. Material hau, erabilgarri ikusten dut, komunikazioz bortitza ezagutu edo praktikan jarri nahi duen edo norentzat, eta baita akonpainamentu pertsonal edo taldekoak egiten dituzten formatzaileentzat ere. Material honen erabileratako bat izan daiteke, estimulatzen gaituen egoera konkretu bat hartu, eta lehendabizi norberari gertatzen ari zailuna argitzeko ibilbide hau egitea. Egoera konkretu hortan gertatzen ari dena deskribatzen, norberari ze emozio edo sentimentu pizten zaizkigun, ze behar asetu nahian gabiltzan egoera hontan, eta ze ekintza edo akzio jarri nahi ditugun martxan gure behar hauek asetu ahal izateko. Eta ibilbide berbera egin dezakegu besteari gertatzen ari zailuna ulertu ahal izateko, egoera konkretu hortan bestea nola sentitu daitekeen, ze behar asetu nahian ibili daitekeen, eta ze ekintza edo akzio gustatuko litzaioken imaginatuz. Prozesu hau egin ondoren komentituta nago baldintza asko hobeagotan aurkituko gehala irten bide hobeagoak topatzeko, edo pertsona horrekin ere elkarrizketa bat izan baldin badet, baldintza hobeagotan aurkituko naiz elkar ulertze edo sintonian oinarritutako konbertsazio bat eduki ahal izateko.